Eguardion, guztioi, hasteko EH Bilduko militante guztiei eskerrak eman nahi dizkizuet nigan konfiantza jartzeagatik. Mandatu hau ardura oso sartzen dut, baina batez ere, aitortu behar dut eta hau ez da, esaldi utxal bat, zuen ahotsa izatea ohore badela niretzat, horrela hartzen dut ere. Bidai berri bat asteragoaz, eta badakit erronka honetan zuek guztiok bidelagun izango zaituzte dela. Eta gainera badakit ere erronka hau ondo aterako dela. Hortaz ziur nago. Ni indarrez gainezka nago. Horrela sentitzen naiz, ilusioz beteta eta hemen gaurko egunez ere zuek transmititu didazuten indarra bakartxok eta besteok transmititu didazuten indarra eta ilusioarekin ez daukat zalantzarik aurrean ditugun erronka horiek irabaziko ditugula. Helburuak, gure helburuak eta ametsak beteko ditugula ere. Nere aldetik esate dizuet lanerako grina eta konpromisua agintzen dizuet, hori egin dezaket momentu honetan eta hori ziur egon zaitezte ez dela faltako nire aldetik. Ez dakit oso ondo hemen ondoan ditudan hautagai hauek ze pentsatu zuten, neri bezala ba egitasmo honetan murgiltzea proposatu zitzaienean baze esan zuten, ez? Baino nik neure buruari galdera batzuk egin nizkion. Horien artean, ea ni bezalako pertsona batek ze ekarpen egin diezaiokeen Euskal Herriko Ezker Soberanistaren proiektuari. Are gehiago gainera jakinda Espainialdetik, Espainiako abagune politiko nahasia dagoela eta hori ikusita, ezta. Bueno, ni emakumea naiz, feminista, kazetaria naiz, langilea naiz, ezkerrekoa, abertzalea eta batez ere herri honen askatasunarekin konprometituta nagoen pertsona naiz. Naizen horretatik abiatuta pauso bat aurrera ematea erabaki dut. Hori pentsatu nuen, pauso hori eman beharrekoa zela momentu honetan. Eta konpromiso sendoagoa hartzeko momentua ere aleitu zala, nolabait esateko, ez? Horrela hartu nuen, baiezkoa esatearen erabakia, baina, bueno, egia esango dizuet, zizuet ezurrik esango. Horrelako bertigo puntu bat ere sentitu nuen. Bueno, eta egia esan behar banin badet, bertigo puntu bat, baino, bertigoa. Bertigoa. Baina, tira, Espainialdetik datorrenak ere bertigo handiagoa suposatzen du, pentsatzen hasten balin bagea, ez? Izan ere, nor naizen azaldu dizuet, eta ni naizen hori, Gipuzkoar eta Euskal Herritarren gehiengoaren izate hori arriskuan daude, une honetatik aurrera. Espainiako estatua krisi batean dago, krisian murgilduta dago, krisi ekonomikoa datorrela badakite, Kataluniako herritarren eta instituzioen ekimenak estatu horrek hasieratik izan duen lurraldetasun krisia are gehiago azaleratu du, eta horren aurrean Espainiako botere faktikoek involuzio antidemokratikoa aktibatzea erabaki dute. Aurreko belaunaldiek egindako lanaren eta borrokaren bitartez irabazitako guztia ezabatu nahi dute. Eta ze esango izuet, horrek bai bertigoa eragiten duela, ez? Benetako bertigoa. Baina gure herriak askotan erakutsi du erantzuten badakiela. Egoera hauei aurre egiten badakiela eta orain ere egingo dugu. Ni erantzun horren zati txiki bat baino ez naiz. Eta herri honetan sinisten dugun guztioi dagokigu erantzun horren parte izatea eta horren alde konprometitzea. Beste herritar askok eta askok bezala, hemen aurkezpenean aipatu duten modura, nik ere sufritu dut Espainiako estatuaren prepotentzia. Prepotentzia eta aldi berean aulezia, beraien aulezia dena. Egin eta egin irratia itxi egin zizkiguten. Gerora, egunkariaren kontrako erosoa etorri zen. Eta orain,
Mendekuarekin amaitzeko, zirkulo, infernuko zirkulo hori bukatzeko eta isteko, gara egunkariaren espolioa dator. Herritik sortutako proiektu komunikatibo batekin amaitu egin nahi dute. Beraien helburua azken finean herri honekin amaitzea delako. Adibide bat baino ez da, herri honetan kontaezinak dira, horrelako antzeko jokaera anker eta zitalak eta izugarrizko sufrimendua eragin dutenak. Eta bueno, hemen zaudeten guztiok, nik uste dut oso ondo dakizutela, zertaz ari naizen. Kontua da, horrelako egoerarik ez dugula nahi gehiago. Nahi duguna erabakitzea da, eta aurrera egitea da. Eta horretarako lanea goaz, horretarako lana egingo dugu. Badugu plan bat gainera hemen azaldu den bezala, eta elkartasuna oinarritzat hartuta, konpromisoarekin, determinazioarekin, aurrera egingo dugu. Aurrera eramango dugu plan horri, herri honek historian zehar erantzun duen moduan, baina gainera oraingoan ez gara bakarrik izango. Gaurko batzarrean berretsi dugu Kataluniako ERC-rekin egindako aliantza estrategikoa, eta dudari gabe beste herri batzuk ere batuko dira aliantza horretara. Ekimen honekin nire ustez jauzi kualitatibo izugarria eman dugu. Asko izango gara Madrilen herri honen eta euskal herritarren benetako interesak defendatzen. Hori defendatzen arituko bai garalako, eta gure herriarekin eta gure ametsekin amaitu nahi duten hiru eskuinak geldiarazten arituko gara era berean. Erronka handia da esku artean duguna. Baina bueno, inork ez zuen, inork eta inoiz ez da esan hau erresa izango zenik eta guztiok badakigu. Kontua da, gaur egun asko garela. Gure helburuak betetzeko lagun asko ditugula hemen eta kanpoan. Eta zalantzarik ez izan, denok elkarrekin arituta lortuko dugula.